Osa, gaur lan dobli dakat, hamen da gero goixen bai. Bai, motel, gelditu gabe, txurru. Ze bat ordu sartuko ditu. Baina hiri lana gustatu itzaik iri mingaina matia. Gozaba, nik beti gauza bardin esaten dut. Gauzan lekuen ondo pasatzen bogu, gozatzen bogu, disfrutatzen bogu, etxeko ebe gozatzen dabe. Hori klabie da, eta estrapolau lan danetara. Dudi gabe. Suertan dixak, gure lanien egizez. Bai, zatikan goxatzen gaude, goxatu arazten, eta aldi berian, aldeun neurrian erakusten. Dirua banatzen, dani errezetak erakusten, Diru asko banatzen. Diru asko. Zeingo zinun zeu, 150.000 eurokin. Jode. Bihar jai hartu. Oia, aztega. Bueno, zeu eta neu, eta zeu bai, ez da? Ez, baina ez dakit, guantxe egila zan. Diru asko. Diru asko, ez dakit zeingo nun, baina ez dakit. Banatzen dugulako, Joseba, diru eta postasune. Bakizu zedan, eta nik zea historiko bat banatu nadan bere momentuen. Bizirik antziok, ez da? Bai. Bizirik ando, ez da zerretan. Bote historiko bat, altuena izen zan 250.000 euro aurreko urtien den momentuen. Netan 250.000 euro baino geixa. Bai, eta azkenien bakizu zedan pareja gazte batek egin geruk eta leirek irabazi ban, sartu ziarrak ziren. Eta bakizu zedan esatie zuzen, eta seguntzako 250.000 euro lasai bizitzeko, bidaiatzeko, etxie pagatzeko. Premio bat ematei eskerrik asko txurru, datu za premio pizia. Hola, ez tosti, eskerrik asko, netxuko zaitxu, mila esker etortzea txik. Hola, eta venga, aurrea. Ez, baina nintzako, sari handizena hori da. Tenian postasune. Banatzia, dirua, postasuna. Entzun, neure bizitzan, bueno, nahiko negartixenaz. Oso emozionala naz. Ba, negarri nagoan egun hortan. Benetan, Ostras, imaginau. Milioi laurden bat. Zer da hori? Pesetetan milioi asko. Asko, milioi asko. Eta gero hori, gero beste lagun bat etortzen da, hacienda. Etorri neurekin, baina, bueno, behintzat. Zenba gelditzea horra, zenba gelditzea horra zindan da zenbat eramaten du irabazteunak? Ba, esango naba... Segun zenbatetik gora, guandik eta gehiago, ez da? Baina, alako permisuetan, emleko 40 seguro. Ba, ez da? Baina, joe, neuri beken du. Bai, hori, señale honak, kentzen bai, señale honak. Orduan postasun handixe. Baina, irabazi bien, ondo jokatute, ikasitxe, porque azkenien gure ronda finala die 8 galdera, gehi sobreko galdera. 8 galdera desberdin dauz, nivel desberdinetan, zailtasun desberdinak, eta asmatzen bozu, boti irabazten bozu. Orduen guk historikoki, emon ditugu, 2 bote. Bestia zein izan zan, bigarren honena? Lehenengu eixen zan 160.000 euro, hori nerea euan, eta neurieia 250.000 euro baino geixa. 5 urtetan 2 bote bakarrik. Oso altu. Juten dek, akumulatzen, da azkenian guantxe zen baten bote zaudete. 250.000 euro inguru, osake, imagina. Eta, gaur badakit ongo diala bertan famatuak, eta jende ezaguna, eta bai. Zer falta? Bai, mekatxiz la mar. Danien bezinek ibilten, bai. Baina bai, Danian ezin. Hori egizea, Joseba, izango diez, gaur ospatzen dugulako 1000. programa, lehen esan dugun, rara biz bada, hainbeste urtetan egotie telebistan gaur egun, eta kristako sortiak hau, ekipaz handi badakau, eta neure onduen gaur Joseba dakau, baina nire alias da maravillosa, eta ze ondo funtzionatzen dugun, eta nik uste klabia, oso zaila jakiti ezin dan klabia, arrakastan klabia, no? Baina nik uste bikote laboral horren laguntza isetie, imprescindibilea dela. Ona bada, eta huk erlazio oso no dakau, eta gero hori etxeko ebe igertzen da, eta esaten doztie, txurru, baina, ze majo, ze jatora, gero, bada, aurrekoen Bermioa junintzen da, Mari Carmen, Bermioko Mari Carmenek esauztan, txurru, ze ondo itxosu, ze majo, eta ze tal, baina gauz bat esango zut. Zuzendu ite bai, zuzendu ite Telebistan, altuen botozu. Ne hori asko zate ziate. 1,73 Mari Carmen, baina segurozu, cariño. Bueno, baina, holan, eta jende super ondo portatzen da, azkenien gure ikusentzuliek, bueno, ristra oso handixe dakau, ez da? Guke abaniko oso handixa gaztietatik nagusiak hartu, baina sobreto neuretzako target komertzial politxena amamak eta itxitxe diez. Honenak. Dudik gabe. Hori ni telebistan hasi nintzanean, aitai beti amamak eta aitonak jarraitzizotek eta ume txikike bai, Eta nik esan ditxon, aita, nahi guain, neska gaztiak eta jarraituko zatetan. Naztutan itxon. Neire bai aitona monak eta txikila maiteziate gehiena. Eta ze politxe da gero kaletik da, horre bat. Jo, eta azkinien, bakizu eitzen duen, kompainia, tio. Itzako hori da importantiena. Eta urtetzen za, de hecho, zure lanetik super gustora, posik eta ja oso mekanizauta dakau, oso automatiko itzen dugu dana. Baina gero kalera zoiez eta esatu dotzue, oie goitz, eskerrik asko, atzaldero kompainia itxea etxik. Nitzak hori, bihotza beteta
bukatzen dut horrekin. Batu digabe, hori baitu, nahi aita kontatzire baita askotan, jendeak gurekin izketan egotea etxian. Eta irekin bai. Berbetan da. Txurru hori intzak, bestiak, jode, txurru hori jendeak. Eta gero gu jendeak begira behitzei hori bai askotan da behekin otela, eta gero askotan igual jende asko bakarri da, Bai. Zoritxarrez, eta orduan, telebistak beti kompainia hondi jaiteu. Eta ahi bezalako jendiakin, guztua. Eta Klabia da ikusti, eta horrengo da, Mari Carmen eta Jose Mari, eta Patxo handia seguntzako, klaro baietze, egurero bertan dauzelako, eta haientzako, importanti da. Eta gero kaletik ikusti, eta jendie jator portatzen da, ondo, eta bihotza betak benetan alako jendiak. Ona izurru, ona aiz, izango aiz, eta itzan da hor jarraituko ez. Zeue bai, txarra eza. Bueno, eta kontatu igu gaur, ze famatu topatuko izki jau bertan? Ba, ez haustie, ez dakitzo ze aurreratu aldan, baina, karo, lau ordu barru neuko orantzeren hoi eta asunto guztia hasten da. Ez hauskue, pare bat bidixo oso berezi ditugula, Euskal Herriko eta Euskal Telebistako famatuen partez. Osa, imaginao. Ez dakit, zentzuko urtengo diezan, ez haustie. Alda esan baten bat, edo zu irirez... Ez que nik ez dakit ez ebez. Irirez dakik, Imaginao, Euskal Telebistako famauenak. Vale. Hor, mensaje bat... Jantzi, Claudio, baten bat... Afrika, Patxi, Lur... Vale. Gabriela, Ander, izango diez imaginatzen dobe bai... Ez da hitz, ez haustie. Ez totzut ez ebez esango. Ikusi eta listo. Eta aurreratu aldotzut gaur oso... Egun emozionanti dela, eta gaur bai seguramente negarra ingo da. Bai, Gero nire dakaton duen, eta lasai, eta pasatzeko, baina, egun oso politxe izango da. Egunero ez diazelako betetzen, hainbeste programa. Eta indezue, egun berezia, baina aste berezia. Ez da, aste guzti eman diozue... Hori da. Da, bueno, 1000 programa betetzen ditugu gaur, justo maiatzak sortzi hontan, egun hontan, baina astelenetik barikura, egongo diez, parte hartzaile oso berezisek. Botia irabazi ebienak, gaur parte hartzaile moduen, astelenetik barikura. Lehiakide gogorrak egongo dia, oso onak. Eta ja esperintzak indatoz. Orduen, bote bat irabazi ebienak, aste hontan etorriko diez, eta hemen dauz bebai, eta ze pasauko da? Hor lehia bizizion, gala, dudabarik. Zeinek irabazi, eta horre ja, txakursarra diez, ja badakit telebitazean, enun dauzan, eta inbeste dirukin, ostras, bigarren aldiz irabaztie, sorpresa handi izango zen, eta gozada handi bat amuntzako. Baina horta jungo dia, Bai. Zeu zela moldatuko zeinan hortan? Joseba, galderak eta erantzuten eta... Ni galderak erantzuten ondo, baina ondo erantzuten ez. Konsinatzen amarrekue. Gero galderekin eta beste izterat izango zen. Gero, ostra, nik oso silvestria, eta hor galdera asko dituzu, ez dakiz, sinefilua, galdera asko. Kultura musikala. Eta ni, gustatzen zaite kultura, gustatzen zaite musika, gustatzen zaite zinia, baina buruan hainbeste gauza askat, baina beti esate kakahuete bat bezala gatela burua, eta batzutan esate ezgintze bat gatela buruan, ezgintze celebral, esate gue. Bai, hori da, gauza naztute zaizkizu, gauza nazten jute zaizkizu, eta hoxe gertatzen daizu. Baina makizu ze pasatzen da, zeu lotzak egitxeak azula, neu moduen, con lo cual, hor sartzen baza, zozein gozinun, neu moduen. Zozein gogen nilala zeuru. Gauza da, isilik ez egotie. Baitare, hortan nahi kondo moldatzea ditu, hortan nahi kondo. Eta horrea. Bueno, launak, hementxe, batzuak zuritu ditugu.